Beno, entzuleok sarrerakoan aipatu bezalaxe, berrobitik datorkigu gaurko gonbidatua, 1989 urtean jaio zen, bihotzeko arazo larri batekin, eta 24 orduko bizi itxaropena eman zioten, orduko hartan medikuek. Mende laurden bat darama ordea bizirik, bere gorputzak sortu zuen malformazio bati esker, eta bere istorioa zabaltzearen nahi sentitu du ordutik, eta horretan hasi zen sare sozialen bidez, eta aurrerago Loeder podcasta ere jarri zuen martxan. Gizartean kontzientzia sortzearen lanketa burutzen du alde batetik, eta bestetik ere esan dezagun, lantzen dituelako podcastean bestelako zenbait gai horren inguruko zenbait alde, ezta? Elkarrezketa ezberdinak egiten dituelako. Joan zen urtean, bizi bihotzak eztanda egin arte liburua argitaratu zuen, eta bertan bere istorioa kontatzeko beste leiho bat zabaldu du. Eta noski larun bat honetan ere gurera gonbidatu nahi izan dugu, bere bizipen horiek guztiak gehiago ezagutu ahal izateko. Aloina Irauskin, egunon. Egunon, ze poza, ze ondo gaude. Ze moz. Ondo, zure bai, ondo zaude. Oso ondo nago, bai. Gustora, etorri zara. Bai. Kosta zait aurkitzea, ze hau. Bai. Etxe xelebre hau, baino ze txokito daukazuen, ze ondo. Eta unera noiz baita etorrita ezagutzen zenuen? Hoxe pentsatzen haitu naiz, etorren bitarte, baino ez dakit esaten. Akaso bai, ze esan dizueten bezala hasi aurretin nean nahi pelotan ibiltzezan da, ez dakit hemen frontoi badao? Bai, San Martinen. Euskal Herri guztie giratu genuen, orduan ez dakit ataunen jokatu zu noiz baina gaina iraitzekin, orduan seguraski baten bat hemen baina ez dakit, baiet esango dizut, hanka esartzatik. Aloina, ipatuko diogu entzuleari gaur zergatik zauden hemen Atauni Erratiaren estudioan, zer dela eta gonbidatu zaitugun, eta horretarako, azaletik aipatu dut nik noski, jaio zinen egun hartan diagnostikatu zizuten gaitz hori, eta, berehala eskatuko dizugu, noski zuri sakonago, edo behintzat, garbiago azaltzeko, hobeto ere ulertu dezagun, baina ezakite, zer moduz zaude gaur egun osasunez? Beida, 2 urten ondoren esan dezaket 2022ko gero itzengo du pentsatzet hortaz, orduzkioz esan dezaket gaur hemen ondo naola. Eta kriston poza emateit esatek ondo naola. Ze izan die 2 urte oso gora beratxuk, zaiek, beratxuk gehiago goratxuk baino, eta 2 urte hauetan erantzuna beti izan da gaizki. Ze kosta itxezaigu hori erantzutea ez, baino ala zaudenen, iruditzen zait ala esan behar dela, eta ez daula epeik, gainea ondo eoteko, eta oain, ondo naola berriz, irrifartxu eta kriston ilusiokin esatet ondo naola. Ze bai, buruz eta fisikoki ondo nao. Eta, Aloina, medikuk 24 orduko bizitxaropena eman zizuela aipatu deu, lehen hau, eta dagoeneko 25 urte pasadie. Konta iguzu zeutan oinarritzen da pixkat diagnostikatu zizuen gaitza edo? Bitu, ataunen ez dakit inok ezautuko unere historia, ezautze balin bau izangoa 10.000 garren aldie kontatzetena, eta esango ia, irrati itzaldiko eta 5 minutuak iztuko. Atxek ala esateit beti. Beti iguala kontatzen da, ze nahi depa iguala galdetzen ziateketa. Hoxe, urrunan ebazu egon bidatu itzaiteko nahi zuen, ataz beste ozen gauza. Baina gaur autokatzea, orduan esplikatinguet. Oen dela 25 urte jaio nintzen, eta gaur egun ikuste kardiopatiak aurdun da honen emakumea edo amatxo antzematen diela, baina ordun nere kasun behintzat ez. Eta jaio nintzen, eta kriston zaplasteko hartu zuten ere gurasok, ze esate zieten 24-48 orduko bizitxaropena neukala, eta Aloina txikioi bukatu ingo zala. Baina joarrek ondo esan duen bezala, malformazio batetik beste bat etorri zan, eta horrei esker, balbula txiki horrei esker, damazkit 26 urte bizirik. Ebakuntza bakarra intziaten txikitan, dala... Honeita ditorriko, kistonitzeak dieta. Kriskros, asuntua da, aurikula eta ventrikulak ezkerren da eskubin dauzkau, ez da? Nik dauzkan kriskrositen, eta hori intzuen kriskrositen da, aurikula eskubikoa eta ezkerreko ventrikuloa unituta, al revés, eukibeharren eskubiakin da ezkerrakin nastutan euskan. Hoi txukundu zuen, beste zerrez, hoi oikoa zan ebakuntza hoi eta hoi xauket.
gainontzen okerrena zana edo beldurra hundina ematen zuna, txukundu gabe dago eta sendatu gabe dago. Bai, egia da, malformazio txiki edo balbula horrei esker, bizik nahola, baino medikuek edo zientziak eskuik sartu gabe dago hor. Ja. Eta bueno, izan dira, 23 urte, esango nuk 2022 niruzkan, 23 urte. Bai. Bai, matematikak eta ni. 23 urte izan zian onak, beste guztinak bestelakok. Parrandakin ditut, jendea ezagutuet, ikasketak burutu nitun, hizkuntzak maite ditut eta baita ere titulo txiki batzukatean nitun. Nere bikotea tani 7 urte emategea eta orduan 20 urtekin independizatu nintzen, lan txiki egiten nitun. Sonet, denok ohituta gauden bizitza bat indet, 23 urtetan. Baina hor, 2022 eukinun crack 2.0 bat esati jotenanik, eta ordundik honea gauzak asko aldatu asko, 2 urtetan, iruditzen zaigu 65 urtekin jubilatuko gehala, hilko gehala 80ekin, eta baina bizitza ez da hoi. Ja. Ez da hoi. Aipau dezu, 25 urte damazkizula, 25 urte dauzkezu, orduan, ez dakit kardiopatia honek zure egunerokotasunen zertan eragiten dizun, ez dakit ze muga jartzen dizkizun, nola zure egunerokotasune? Beitu, baintxe galdera bat ingo izuet iruei. Minik baukezu inun, momentu hontan? Ez. Bani dauket ezkerreko alde guztia erresuminekin. Aiba. Bai, silenzio, Bai. Egunero ez da, baino azkenen kardiopatia daukounok, nik uste gehiengo gaintza zirkulazio txarra, dena pixkatu kertzen da, normala dan bezala, arnasa, saturazioak dena. Eta hotz hauekin nik behintzat txikitatik ikeragarri sufritzet artikulazioetako eta gihartako minetaz. Eta damazkit, aste honetan 4 bat egun, bida 7 pastilla hartzitutela egunen dena ekilibratzeko. 8 bat hartu behar, parazetamol ditxosozko hoi, mini gabe honai balin baet. Gaur ez dut hartu, zesan dut bida, 4 eguna no paso, baina hemen osadakat ezkerralde guztia erresuminakin eta minakin. Orduan zertan baldintzatu, gaur zuena honea etortzea, plazer bada, eseritan hau, etxen gaude, baina nik ezingo nuke 8 orduko lan batin. Ja. Eta gutxigon ere ikasketa, gizarte zitzaile bezala psikiatriko baten, etxona monekin, edo umezurtztegi baten, azkenen baldintzatuta naho, egunen lehenengo ordutikan bukaera arte. Atzo bertan esan dizuele, no? Esti Marquezen diska aurkezpenara egunukan, han eserita kontzertuaz disfrutatu nun, eta gero sagardotegirik dela eta batzuk gonbidatu ziguten area afaltzea. Gaur ja, naho, hotzangatik. Eta atzo 2 sagardo trago, txiki, ean itxulako ja xelebre. Orduan baldintzatzen egiten, 26, 25, 23, 30 urteko pertsonak normalen sagardotegi bat indulako eta 12tako etxen zeolako, ez dauka aurrengo eguna txarra. Noski goizeko 8 etxatu bazea hostian zepelakin, bai, resaka. Baina eskenik inun gauza xume bat, eta ja gaur nekatuta naho, eta ja gaur mina daukat. Ja. Orduan baldintzatzeu, basango nizuke, bai, beste gauz bada honekin ikaste zula bizitzen, besteik etzaizulako gehatzen. Claro, ja. Eta, aipatu deun, 23 urtekin izatzen duen takikardia honekin, estresan ondorioz, ordutik gaur egunea aldaketak izan dituzula esan dezu bizin, zeintzuk esan ditzakegu diela gaitzak dituen arriskuk edo? Handiena eriotza. Eriotza, dudigabe. Baina, bakizu ze ikasieten? Zuke bai daukazula eriotzan arriskua. Ja, bai. Eta eskerrako rei. Eskerrako lau ulertzeten, ez? Mikrofona jan beharret. Nago txuta ni asunto gota. Azkenen, noski takikardia horrek 2022 eman zitenen, nik ez nun inoiz ezer sentitzen, bai neuzkan urtean bitan kardiologarekin bisitak, todo está bien, todo está estable, ia casa. Baina oan ja Madrilen ere ikusten diate, oan ja erretiratuta nago, 25 urtekin jubilatuta nago. Orduan, hasteko psikologiko kionei guztiei buelta eman behar izan diot, dudigabe. Oire, tratatu behar dalako, ez da bakarrik bihotza, ez buruare oso gorra izan da. Eta gero bihotzan arriskuik handina, eriotza. Nik esango neko behitxu, oan pentsatzen nahi nezela,
bihotzan arriskuik handina eriotza eta buruan arriskuik handina eriotza baita. Ja. Ze bizitzako lako ostiko bat emate izunen, buruak ebuelta asko emate izkizu. Bai. Orduan, bi urte horretan egon dia faktore bi oso potolo, oso basoka batitik zintzilik, esango deu, biak asko landu behar esan ditutela, oain ondo nago erantzuteko. Eta terapian jarraitukoet, de por vida, Joana, maite zaitut, nire psikologa, osea, eta bai, garrantzia eman bi arloiri ez, kardiologoei eta baita terapeutai. Bueno, adin horretan zinenean esango dugu, beste edozeinek zuen bizitza estiloa zenuela, baina izandako susto horretatik, zure eguneroko bizitzari noski mugak jarri nahi izan dizkiozu edo jarri behar izan dizkiozu ezagit, aipatu diguzu ez da, horrekin bizitzera ohitzen zarela azken batean, zeintzuk dira esaterako hartu dituzun neurri horiek? Importantena, erretiroa. Jubilatu inaizela. Beitu gehiago esango izu, zen nahi eman ziten azaron 7 baten takikardia honek, eta abendun lanen nahi nintzen. Eske nik ez nun gehatu nahi. Nik esaten nun behitu eman dit, bizik nago, guazen segitzea. Askotan egite dugu ez. Pasada, guazen alfombra jartzea, hautsa hor gehatuko, alfombra jarriko dugu, eta gu guazen aurrea. Eta nire gorputzak ez ziten ematen. Ez gorputzak, ez buruak, berez errepikatzet. Ez ziaten ematen. Nekatuta neon, buru zebai, gelditxun behar nun. Gelditxun behar nun, eta ikusi, oain zer. Eta oain zer nahi det. Osea, zer nahi det eta zer behar det. Ze bestengatik itxe deu, eta gure burua eta zaztu itxe gea. Baina nik turnotan lan itxe nun, eta hor neuzkan medikuk esaten denbora guztien, etzela komenigarria, eta ez lanen hasteko eta altoa voluntari hartu nun. Baina abendun gabonetan neon buruz hain gaizki, baina psikologokin hasi nintzen, psikiatra bideratu ziaten baitare, eta mai gaine jarri ziguten Madrilen ebakuntza txiki bat imarko zala ikusteko kateterismo bat, ikusteko gaur egun nola da on bihotza, zein daiteke, porque claro, nik azkenengo kateterismoa neukan 12 urtekin, 14 urtekin, orduan gauzak asko aldatu ja. Orduan, hoi dena ina arte eta ikusi arte lasaion behar nula. Eta situatu behar nula eta hanka lurren euki behar nitula. Ezin nula egon beste gauzetan pentsatzen. Orduan, bizitza aldatu zait ikeragarri. Osea, esango nuke 23 izan zala depresio urtea, orientatu lurren jarri hankak negarrin erori, 24 izan zan, 23 hasi nintzen aloe derrekin pixkat, baina 24 izan da, batea zait barrutik su bat, ikeragarri, oan behidatzetela 2024 eta esatet, ama, aloe der, zer da hoi? Ikustet beste pertsona bat bezala, eta esatet, ez su da hoi, zer da hoi? Azkenen, ez bakarrik aloe der bezala, nik ebai, jubilazioa lortzeko abokatuk, lanetik botaziaten baita ere, orduan juiziok, abokatuk, inkapazidadea, Madrilgo ebakuntza. Osea, izan da urte bat, Jesusen borroka. Osea, borroka eta garaipena. Urtea bukatuet, alako pakekin, gaur eskerrak emateitutela medikuen gomendio iri, eskerrak ematet gaur hemen kaleratu intziatelako, berriz hartu nulako, orduan esatet eskerrik, eske bestela segin gonu lanen. Segin gonun eta enitzan gaur hemen zuekin egongo, lasai, patxaran eta ondo naho erantzuten, seguru naho. Eta kaleratu ziaten, kiston zaplastekoa izan zen beste bat gehiago, baino balio izan ziten, gaur hemen ondo edoteko, eta erabakik hartzeko, borrokaiteko eta garaipen txikik lortzeko. Aipatu duzu, eriotza oso gertutik bizi izan dezun zerbait dela urte guzti hauetan zehar, eta seguro urte hauetan eduki dituzula etapa ezberdinek txiki ezinenetik pixkat heldutu duztean arte. Baina nola lortzen duzu gaitzak egunerokotasun hortan jartzen dizkizun, oztopo, traba, karga horik lasaitzeko? Ez dizut esango ez duten ipentsatzen eriotzen egunero. Eta egunen 5 bat aldiz, gezur esango nizuke. Noski pentsatzetela. Honea bidene bai, kotxen, esaten nun bakarrik nago, takikardiak emate bait. Depresioekin hona izen hilabete urte hortan, 23, horrek paralizatu itxeziten.
horrekin ziten ez bizitzea. Eta pastillei esker eta terapiari esker ulertu nun, eta gaur egun ulertzet, nahiagoetela, zuei igual txungo ingo zaizuen hemen takikardiak ematu balin bait, kiston situazio zai jarriko nuke espero du bezet, baina oain ulertuetena nahiagoetela hemen ematea, eta ez etxeko oian disfrutatu gabe ontaz. Igual pixkate egoista dala eta esatetela, bueno, ba, alke le toka ara, baina, eske zein behat. Zein behat, eta bestalde baita ere balio izan dit, Aluederrek, berriz diot, Alueder proiektu hone guztiak, psikologa hitzen nahi bronka botakoitz, esateit Alueder ni naizela, ez jartzeko beste persona bat bezala, erotzen nahi algea, arrazoi du. Asko lagunduit proiektu honek ikusteko baita ere, kardiopatia daukatela nik, bai? Baina jendeak daukala esklerosia anizkoitza. Jendeak dauzkala depresio oso potolok. Jendeak minbizia gainditu dula. Jendeak ezin dula ama izan beste dozin arazongatik. Orduan, ulertuet, nik hau daukatela, eta putada badala, barkatu hitza, baina denok daukaula etxoen zerbait. Denok, eta bestela itxoen eserita. Barkatu hola esate baina esko bestela itxoen eserita. Hala da. Osea, denok etorri gehaunea, hiltzeko. Bai. Orduan, hoi ulertzezunen, kosta zaitela, Baina esate dizut, estatus privilegiatu batetik, ondo naholako, kosta zaita ulertzea. Baina, behin ulertzezunen, eske bizitzen, eske zein behazu. Esatet beti, daude bi opzio, o zure buru trenai bota, ta jasta, o segi onartuta zer daukezun. Eta zure, azkenen bizitza modu asko daude. Erakustegu daula bat, baina ez. Asko daude orduan zure eraikitzezunen, hastezea ondo goixo eta gustua bizitzen. Beste iketzaizu geratzen. Eta, haurtzarotik, baldintzatuta, esan dezu lehenengo urtetan edo nahiko bizitza, beste bezalako edo oikoa. Normal ez dugu esango, oikoa. Normal ez dugu gustatzen. Hoi da. Baina, nola eragin dizu, zer rekorda dauzkezu hortzar horrenak edo? Konta iguzu pixkat. Bitu. Edo eragin zizun momentu baten, edo bazeukezun burun, edo benetan, aurrea. Liburuna esplikatzeten bezala hortzaroa hitzeite jot liburuan baitare. Eta lehen esango nizuke, hortzaro zoragarri eukiet, egia esan, nire mediku rebizioz aparte, hortzaro hona eukiet. Bai eukitut hor susto batzu, kateterismoa 7 urtekin intziatenen ubin bukatu nun. 14 urtekin, 15 uste intziatenen baita ere, gero derrame bat eukin nun. Derrame, odola ustutzen hastezanen zer da, derrame? Hemorragia, hoi da. Derrame, hemorragia bat eukin nun, Madrilen, ez, hoi Bilbon. Orduan, oikor daude. Orduan, hortzaro politia eukiet, bai, merendola eta jun naiz, disfrutatu eroi naiz txiki parken, disfrutatuet pila bat, bai. Baina badaude episodio batzuk, segura eski zuek beste gauza asko ikutuzue ziur, baina euki ez dituzuenak eta nik bizitu ditutenak. Orduan, oaino 25 urtekin jartzen nahi ezatzea behide heldutasun ontatik eta esatet. Zuren hortasuna olakoa da, haurtzaro horrengatik. Niko 25 urtekin ematu dauzketela 75. Osea, dauketen bizitzagatik, bizitza ulertzeko daukaten moduagatik, daukaten patxaragatik, daukaten bizitza estiloa erretiratuta naho, ezin dute azalpen handigoik eman. Baina, jolin, zeatik hartu dituzu olako erabaki potolok, zeatik amakizu olako bizitza estiloa, ez? Bai, zure gaixotasunagatik, baina baita ere beti entzun dezulako umeumetatik zure bizitxaropena txikigoa da. Edo trasplante bat egin beharko da, kaso. Orduan, hori dena entzutezunen txikitatik, bizi nahizu. Karo. Orduan, zu txikitan ez bali mazuelako ez errentzuten, lehen esan dizueten bizitza modu bat hoi ulertuta dakazu, dala ama izan, gero ez dakize, bakize, 65ekin jubilatu, eta 80ekin hil. Baina ni txikitatik, episodio zaila dauzkat, eta eriotza gertu bizituen lehen leirek esan diten bezala, beste modu batea dudigabe, nire nortasuna eraiki dala. Dudik ez dauket. Eta bizi izan dituzuen etapa guztia gutatik, zer ikasi zu, nola aldau da zure mundu ikusteko era, ze mundu ikuskera aldauzazo? Esango nuke naizela askoz kontzientegoa, bai, ze inozentzia da daukeun altxorrik handina. Nik umetan esate izueten bezala, baina azka mediku rebisiok,
ni mediku rebizioi hartzen nun, gero amakin Donostin tortilla pintxo bajatea bezala. Esaten nahi, area juten ginean ordu erdiko rebizioa, eta gero netzako zan eskolan piparra eta amakin tortilla jatea noa. Oain aldiz, 28 adibidez kardiologoa dakat, eta ni tortilla pintxon ez te pentsatzen. Ja. Ja. Orduan, bizitza askoz kontzientego bizitzatela iruditzen zait. Askoz kontzientego, askoz gehiago maite etela bizitza baita ere. Ni adibide simple bat jarriko dizuet, atzo Esti Marquezen kontzertua pasanun negarrez, dantzan, abesten, eta beste guzti zuen isilik. Bastakit, nik disfrutatu utet. Bizitza bizitez, zukuateatzei jot. Kreston pilez, gertatu zitzedenetiken azaron 7 hoi, hor ja oso kontziente nintzala, 23 urtekin, noski, baina dela 2 urte. Ikusi nun, oain hemen gaude, baina hemendik 5 minutua ez, eskeni siesta neon. Osa, ni oso ondo neon, eta siesta sartu nintzen, eta ia ez nintzen esnatu. Ordu nola eragin diten? Bizitza apreziatzen, izango nuke dela hitz egokia, apreziatu dut bizitza, eta netzako hemen zuekin eta ikeragarria da. Peio reparaz eseita ontzan silan eseita dotea, impresionantea da. Osea, esanin beharra neuken, barkatu. Hoxe baiet. Oain galdera egokin, esanin beharra neuken. Hala, oain segi, elkarrizketakin. Eta, Aloña, etxen nola bizi izan du gurasok, familik, prozesu guzti hau, launek emandeko babesa ere baliagarri engo zitzaizula pentsatzen dut, ez? Dudi gabe, bai. Ni inoiz nahi sentitu baztertua. Bueno, behin bai, okazio baten, soinketako irakaslea Kiko, ez dakite elkarrizketan bat ikusi zuen, libura irakurri zuen, hor aipatzat, izenik ez dut esaten, baina aipatzat argita garbi, horixe Instituto Tolosako soinketako irakasleak kriston bazterketeri intziten, kristona, baina gainontzen lagun artean inoizenen sentitu baztertua, beti botikak, ni botika txikitatik hartu ditut, o hanketako minak txikitatik dauzkat baita ere, eta nire lagunen etxetan dalsiot ezan, Aloña gauean hankeko mina balimazoken, beraien amatxok dalsi emate ziten. Sentitu naiz beti oso bat gehiago, bai da egien ere gurasok eman diaten eziketa eta nahiak izan dala beti osona, baina baita ere terapian, kontuatu naiz oso nahi izan dela eta oso aske utzi jatela, baina kontxo, beraiek ere beldur batzu bazituztela. Orduan, zenbait gauzetan, bestuegi izan naizela. Beti utzi jate aske, eta liburan hori azpimarratzet, beti askatasuna honditik ezi izan diate, eta lagun diate prozesu hontan guztin. Baina, bai azkenen, beraiek ere hor daukate, nekin batea sofritu dena. Eta beti izan naiz etxeko gaixoa. Eta bain nik ulertuetenen daukatela gaixotasun bat, baina nahola gaixo, hor gauzak aldatu iteia. Ze bai gaixotasun bat daukat, baina ni gaixo nahonen katarrokin oian zuek bezala. Eta bizitza guztin aldiz gaixoa bezala. Ez dakit ulertza zaiten. Bai. Ni identifikatzen naiz gaixotasun bat daukan persona bezala, eta etxean eta lagun artean bat gehiago eta oso ondo eta eroso eta inungo bazterkeriari gabe noski, maitasun honditik, baina bai pertsona gaixo bat bezala tratatu zait. Orduan, oain denoia izaigu prozesu zaila iten, ze nik ulertuetenetikan esan berri zueten hau, gehiago saiatzen naiz kotxea bakarrik hartuta honean zuen gana etortzen, oain arte beti lagunduko izeu. Dakat ekografia bat de mama adinangatik lagunduko izut. Maitasunetik, baina nola nahi zen, gaixotasuna daukan persona bat, beti babes edo laguntza gehiago eskaini zait. Hoxe, esango nuke bereizi ditela eziketa aldetiken. Eta ez da txarra, Ez da txarra. Baina, horreken hortasunen eragitau, eta baina ina izanen pixkat oskola usten, denoi pixkat arrotza ite zaigu, baina polita da. Beno, Aloña, eta bizitzaren etapa ezberdinetan ere noski psikologikoki ez zara egoera berdinen egoten, ez dakit, eta pentsatzen dut, zuri ere noski eragingo zizula, egunerokotasun horretan bizitzeko moduan ere psikologikoki nola zeunden, noski azken batean. Gaur egun,
modu oso positiboan bizi duzu zure bizitza, hala izan da, etapa guztietan? Horre esan nahiko nizukena da, bai modu oso baikorren, baino ez arroxen. Ze behin galdetu ziaten, eta ze ondo dara mazun zure gaixotasuna? Eta esan nien, besteik ez zaitelako gehatzen. Eta nik alo ederren bidez, enuke transmititu nahi gaixotasun bat eukitzea, epa barkatu, kriston ondo da, hola. Politia dala. Ez, putada bada. Baino saiatzen naiz alik eta modu baikorrenen eramaten. Eta egun txarra dauzkatenen esan iket, gaur hemen neuken zertan esan ezkerreko alde guztien minez neukela, nio realitate bada. Ta sareetan ebai, jartzaten bezala, bain irratin zuekin nahola, Espainia margotuta eta argazki polit bat, baitare jartzet oian nao, larun bat baten, hankeko minakin, edo gorputxarrakin, edo triste naholako buruz, osea, irete realitatea bere osotasunen erakutsi, osaiatu behintzat, eta bizire ala iket, ez bakarrik gutxi, bizire ala iket, egun bat txarra bali mauket esan iket. Eta lehen nola gizarteko errueda bat eta bakarroi jarraitzen nun, eta lanea junbar nun, eta itxurakerian bizin izan, nik uste gehiengoa bezala, hartzen nun parazetamol bat 2 o 3. Eguna ondo emateko, inok ezer ez nabaitzeko, eta aurrea. Noain ulertuetena da, kaso parazetamol bat ez dula behar nire gorputza behar duian, eotea takitxo. Eta hoi onartze jotenetik nire gorputzai, gorputza ere hobeto xo da, hobeto ez dakit, baina bueno, goxogo da, eta buruare bai. Ze psikologikoki gaizki honitzan, onartu nahi enun hortan. Hoi oso gorra izan zen. Bai, dolu guztitan bezala ez, horre etapak daude. Bai. Nik dolu potente bat pasaet, dudi gabe. Eta, zenbait faktore landu zen itxun gizarte hezkuntzaren ikasketatan, eta baina aldi beren komunikazioa eta bai elkarrizketa berdinen bitartez landu duzu. Zeman dizu Alo Eder proiektuk eta guztiontan aritzek? Mandi da askatasuna. Kiston askatasuna. Nere buruakin sinistea. Ikustea baita ere, zenila neon puntu baten esaten non, ni jakin izatea 22 gradua amaitzazu ikasketak. Karrera ike balin bazu. Gradua amaitu 22 da 23 kaput. Baina neon oso asarre, normalan bezala, hoi etapa bada, doluana, eta nire esaldia beti zen, jakin izatea, urte bete lanin, eta jazta, enitune biziko 4 urte karrera bat ateatzen pasako. Eta normala da, konklusio horta iristea. Ze zure gazteriko momentu eharrenak, 18-22 hor daude. Oain aldiz, esatet, ze ondo, ze ezindet instituzio baten lanikin, baina gizarte hezkuntza egiten nahi naiz, nire modua lantzen nahi naiz gizarteko gai eta arazo ezberdinak sareetan, ulertarazi dit, gizarte hezkuntza oso zabala dala, eta baita ere jende pila bat ezautzen nahi naiz, toki pila bat ezautzen nahi naiz, bizi guztin zehar nire eredu izan den jendea lagunda, gaur egun, Itziber Garmendianik nire laguna izatea nire etxen behakin xerra bat plantxan bazkaltzea eskikeragarria da. Eta aldi berien, Itziber Garmendia jende pertsona ezaguna bezala, zuekin gaur hemen eotea ikeragarria da. Aldi beren pertsona ezagun batek idaztean egin mezu bat, esan ez, nire amai, minbizia diagnostikatu je, eta zuri esker, hobeto darama, eta zure liburua oparitu jot, ikeragarria da. Orduan, zeman diten? Gizarte hezkuntzan sinistea eta nire buruan ikeragarri balioetela baitare sinistea. Hoxe. Bueno, alaina, gehiago ez da gutu zaitugu. Ez dakit, zure testigantza ere, nik irakurri dudaganagatik, horrela elkarrezketa bere ere prestatzen ibili garenean, eta ez dakit, irakurrita gauza bada, baina entzun da. Bai, beha kontatzea gaina, begita behin jota, eta dauken etorrikin gaina oso doitza ikutu zu. Bai. Bueno, gehiago ezagutu zaitugu. Onja piztu ezake irratia ataungo horrek, askotan haituna horrek, esan piztu irratia, baina esiko geha jolasen da, piztu. Hori da. Bueno, aurrera jarraituko dugu saioarekin, ze, bueno, esango dugu oraindik ere gai honi tiraka bestez den galdera
baditugula eta pixe bat noski bazure podcasta eta bizi bihotzak ez den egin arte liburuaz eta beste galderaren bat badugu oraindik ere zuri galdetzeko noski eta jolasen batzuk ere bai beraz horiekin aurrera jarraituko dugu. Oso ondo.